Wilbur eta Orville Wright anaiak bi asmatzaile eta ingeniari estatubatuarrak izan ziren, eta harrigarria den zerbait lortu zuten. Motor batekin hegan egin zezakeen lehen hegazkina eraikitzea. Txikitatik, Wrightarrak oso bitxiak ziren eta gauzak eraikitzea gustatzen zitzaien. Hegazkinekin hasi aurretik, tailer bat izan zuten bizikletak egiteko eta konpontzeko. Hala ere, bere benetako ametsa gizakien hegan egin ahal izatea zen. 1889tik aurrera, bete-betean ekin zioten beren jomuga handiari. Hegaztien hegaldia eta aerodinamikaren printzipioak aztertu zituzten, eta kometek eta planeagailuak eraiki zituzten, lema edo aleroiak sartzean hobetuz joan zirenak. Haizezko tunela ere asmatu zuten, beren aparailu burutsuak probatzeko. Azkenik, errekuntza motor bat gehitu zioten aeroplanoari. Saiakera eta esperimentu askoren ondoren, 1903ko abenduaren 17an, Ipar Karolinan, bere hegazkinak Flyer bat izenekoak lurretik aireatu eta 5 lekukoren aurrean hegan egitea lortu zuen. 26 bat metro egin zituen, 12 segundotan. Denbora gutxi dirudien arren, nahikoa izan zen asmakizunak funtzionatzen zuela frogatzeko. Hegazkinak egurrezko eta oihalezko egitura bat zuen, motorarin bat eta beraiek diseinatutako elizea. Denborarekin, Wright anaiek diseinua hobetu zuten, eta hegaldi luzeagoak eta seguruagoak lortu zituzten. Beren asmakuntza oharkabean igaro zen hasieran. Izan ere, gizakiak hegan egiteko egiten zituzten ahaleginek porrot egiten zuten garaia baitzenuen. Mila 1905ean, Scientific American aldizkari zientifiko ospetsuak bere irakurleei balentriaren berri eman zienean aldatu zen guztia. Azkenean, ametsa errealitate bihurtu zen. Lehen hegalditik hegazkinek asko egin dute aurre. Motorak indartsuagoak bihurtu ziren. Hegoak aerodinamikoagoak eta hegazkinak seguruagoak. 1914an egin zen bidaiari bat garaiatzen zuen lehen hegaldi komertziala. 27 bat kilometro badia bat inguratzen. Ibilbidea 23 minutuko hegaldian egin zuen, metro eta erdiko altueran, ia olatuak ukituz. Gaur egun, 100.000 hegaldi baino gehiago ditugu urtean. Eta 2780 milioi bidaiari baino gehiago garaiatzen dira mundu osoko ia 50.000 aire ibilbideetan barrena.